helburuetakoa da alde batetik jendearekin konexio eukitzea, bai kaleko bandarekin, bai eszenatokiko taldearekin, baina baita ere pixkanaka beste musikari gaztetxoek aukera edukitzea musika elkartean parte izateko eta talde ezberdinetan parte hartzeko. Vale, orduan elkartean sartzeko zein behar da, nola dia urratzak edo ze eskaintzen dezue bertan? Bai, gauza da, gu pixka bat goaz kontaktatzen, ezagutzen ditugun gaztetxoekin edo inguruko gaztetxoekin eta beraiekin jartzen garremanetan, ea interesa duten eta, pixkanaka kontaktatzen goaz, ea, ensaiaren batean etorri daitezken eta pixkanaka, gustatu ezkeo, bertako talde ezberdinetan parte hart dezaten. Eta zergatik gaztetxo hau, ze biharra ikusten zenuten, zergatik sortu zenuten hau? Nik nire burua jarriko dut adibidez, musika eskola bukatu edo bertan jotzen ikasten ibili eta gero lekuren bat bilatu jotzeko taldean azkenean jendeakin jotzea hobena da, eta leku baten bila ibili eta matrakan aurkitu. Claro, que igual ikasketak bukatu musikanak eta horreita ateatzea eta pixka txintxilika gelditzea, ez da? Eta orain, eta orduan dago matraka elkartia, jende hori hartu eta elkarlanean ibiltzeko, ez da? Hori da, bai. Ze ona. Azkenean dazkau errekursoak baitare horretarako, pabeioi bat, non baitugun herramienta, baitugun materiala, musikako materiala, eta aukera hori ere badakate, ez? Gurekin batea murgiltzeko. Eta zue bilok adibidez, elektrotxaranga jotzen dezuenean, ze hartzen dezue? Zerrekin ibiltzen zatea? Aiziakin, danborrakin, txirulakin, o ez da zerrekin? Ni gitarrakin ibiltzen naiz. Bai, bale. Sokan egia. Eta ni, perkusio arloan, batez ere gehien bat, bomboakin. Bomboakin, eh? Eurre ematen, aizi matrakerua, aizi matrakerua. Din bidan, bai, bixe. Ondo, ala, berdi. Ondo pasatzen dut, da pixkat ere helburua, ez? Beste hainbat helburun artean, guk batez ere guk ondo pasatzea, eta gero gainontzekoi, gozatzea araztea. Bai, ondo pasaraztea, ez? Momentu hori deskonektatzea, ez? Hau, ingoetena da, behitu, borrajatxuak, ingoitugu horrelaxe, pusketetan moztu, eta jende esango, ez dio kendu hau. Baina guain hain fresko dabe eta hain puntuan daude hau egosten danian txukuna gelditzea. Ez da garbitu bihar. Ostuak kendu ditut eta ez ditugu sakarrontzira botako. Salda batin bihar badeu edo adibidez bihar jarriko salda martxan. Ostoiek barroa bota eta sustantzia emango jo beharra. Saldantzako oso nahi dira. Eta bestela, untxientzako, gu baserrin untxi, untxiak danak ez dakazu etxian, orduan sakarreta ez bota, erabiltzia daudeta. Baitare, txikituko gaindun da pixka Juliana moztu, egozitare alkozian jan, Vale, bueno, nola zoazten? Bauaz pixkanaka hemen. Bazoazten pixkanaka, ez da? Nik uste familian hainbat sukadari batxut eta gaizkin ezkio geho herrieta ingoziateko, alde hona iten dugu, Egia nik beti, naiz katahor ofizial. Norbait sukaldatu eta beste norbait daztatu inbiar, ez da? Orduan, ikusten maude, agur bero bat aita eta nahiei. Ona. Eta badakit, hemendikan deialdi bat nahi dezuela, neskak falta zaizkizuela, ez da? Hori da, urte guzti hautan eukideun dilema. Azkenen proiektu honek 7 urtez bizirik dabil, eta urte guzti hautan saiatu gea, eta kontaktatu dugu batekin bestekin, minio kostata. Eta orduan, gustatuko litzai guke, horbaitek interesa eukiezkeo, badago web horria, badago Instagrama, badago sare sozialak orokorrean, eta, kontaktatzea, eta, ikusiko genuke non kuadratu lezake, minio, printzipioz... Baina ez bada batian, bestian, elektrotxarangan, edo... Beti da olekoa, ez da? Bai, gitarista ez zela, edo bajista ez zela, hori azkenean ikuste izango zen, ilusio handia egiten digu egia esan, eta nik uste, badala garaia, ez dugu lortu, osake, haber zorte daun, da norbait animatzen den. Guaingo deialdiakin, da saio bukaeran beste bat ingo dugu, hemen jendia berbadeu, hemen dikan deituko jo. Hau jarriko ditugu.